Pentsatzeko ausardia, gizakia gidatu, iak lagundu. Beraz, ez da ia erabili edo ez erabili erabakia. Benetako galdera da nola eta zertarako erabiliko dugun. Ia ez da bila izan ni pentsatzera behartzen ez nauen aplikazioa, baizik eta pentsatzera gonbidatzen nauen ispilu adimenduna. Hori lortzeko, lehen urratsa beti gizakiarena izan behar da. Lehen galdera, lehen hipotesia, lehen zalantza, ikaslearena izan behar da. Horren ostean, ia etor daiteke laguntzaile moduan, ez irakasle nagusi bezala, baizik eta lankide kritiko gisa. Eta azken hitza, beti ikaslearena izan behar da. Horrela, ia ez da bihurtzen erantzun azkarren makina, baizik eta ikaskuntza prozesuaren bidelagun arduratsua. Ez da bila pentsatzea ordezka, baizik eta pentsatzea sakondu. Estrategia praktikoa, 3 urratzeko bide arduratsua. Orain, galdera praktiko batera goaz. Nola sar dezakegu ia ikaskuntza prozesuan? Pentsamendu kritikoa galdu gabe. Hona hemen bide argi bat. 3 pausoko metodologia adimentsua. Lehenengo pausoa. Lehen pentsamendua barrutik. Ikasleak lehenik zeregina bere kabuz pentsatu behar du. Ez perfekzioz, baizik eta norbere galderei aurre eginez. Bigarren pausoa. Ia kontraste tresna bezala. Lehen ideia sortu ondoren, ia erabil daiteke galderak egiteko, analogia bilatzeko, edo ikuspegi berriak probatzeko. Ez ebasle bakarra bezala, baizik eta elkarrizketarako partaide kritiko gisa. 3. pausoa, azken erabakia, ikaslearena. Hau da, une garrantzitsuena, ikasleak konparatzen du bere lehen pentsamendua iaren ekarpenarekin. Ebitatzen du, eta sinatzen du bere lana. Hor dago hezkuntzaren benetako balioa. Ez erantzun azkarrak jasotzen dituzten ikasleak sortzea, baizik eta beren pentsamendua eraikitzen duten pertsonak heztea. Irakaslearen rola berrasmatua, gidare, inspiratzaile eta etikaren zaindari. Teknologia gero eta dimentsuagoa da, baina ezin du ikasle baten irribarra ulertu. Ez da, lehen aurkezpena egin behar duenean, sentitzen duen beldur hori antzeman. Ia gai da informazioa prozesatzeko, baina ez daki nola piztu ikasteko grina, hitz egoki bat erabiliz. Horregatik, irakaslearen rola ez da desagertzen, berrasmatzen da. Ez gara edukiaren gordailu hutsak, baizik eta ikaskuntza esperientziaren diseinatzaileak. Ez gara erantzunak ematen dituztenak soilik, baizik eta galderak pizten dituztenak. Eta batez ere, irakaslea da pentsamendu kritikoaren zaindaria eta konfiantzaren eraikitzailea. Eta amaieran, erronka, aukera eta etorkizuna gure esku. Beraz, galdera hau da, beldurrak idatuko etorkizun baten aurrean gaude, ala gure esku dagoen aukera historiko baten aurrean. Adimen artifiziala hemen dago, eta gure ikasleek erabiliko dute, dudarik gabe. Baina guk erabakiko dugu, tresna huts bat izango den, ala pentsatzeko gaitasun handitzeko aliatu bat. Gure egitekoa ez da iaren erantzunak zaintzea, baizik eta gure ikasleen galderak piztea. Ez da menpekotasuna elikatzea, baizik eta autonomia heztea. Ez da erantzun azkarrekin asetuko diren ikasleak sortzea, baizik eta galdera sakonen bidez
mundu aldatzeko gai izango diren pertsonak estea. Adimen artifizialak agian ikasgela aldatu dezake. Baina irakasleek eta ikasleek elkarrekin pentsatzen dutenean, hezkuntzak etorkizuna sortzen du. Eta hori lagunok gure esku dago.